Ela sindikatuak egindako deialdia Fernando Buesaren oroipena aprobetxatuz Idoia Mendiak kritikatu du. Era berean Buesaren hilketatik ona aldaketak egon direla aipatu du. Esan behar dana da, demokratok eta Fernando burrukatu zuen ideiaren eskerrari gaude gaur momentu honetan, ez? Eta demokraten biktoria bat da gaur dugun egoera. Oraindik eta irauten du, egia da, eta zentzu horretan baita ere mehatxua, baina inoiz baino hurbilago ikusten dugu bakea, eta hori da Fernando bezalako jende askoren lanari esker. Mendiak komentatu dituen gaien artean, Libanon dauden euskal biztanleen egoera izan da. Eusko Jaurlaritza Libanotik irteteko ahaleginetan dago. Kanpo ekintzako idazkari nagusiak telefonoz hitz egin duela gaur goizean bertan Joseba Etxeberria Lekeitiarrekin, Tripolitik 700 kilometrotara dagoena. Espainiaren enbasadarekin eta familiarekin ere harremanetan dago, Joseba Etxeberria handik lehen bailen ateratzeko aukerak aztertzeko irteteko nahia adierazi baitu. Egoera nahasia da hiriburuan, dakizuen bezala, eta haren nahasiagoa urrutiko ingurunetan eta komunikazioak oso zailak dira horrekin. Basamortuan dabiltzan motorzale gipuzkoarrekin harremanetan jartzeko aleginetan ere ari gara, baina esan bezala, une honetan komunikazioak Libiarekin oso zailak izaten dira. Euskal Kutzen fusioen gainean, Idoia Mendiak Euskal Autonomia Erkidegotik kanpoko udaletxeek partertuz gero, inpositore gisa egingo dutela, eta hauek non dauden kontuan hartu barik bete behar zein eskubide berberak dituztela azaldu du.